milesker prentzaurreko honetara etortzagatik, udal honetako gobernu taldearen ordenantza fiskalei gure talde politikoak aurkeztutako zuzenketei buruz hitz egiteko hemen bildu gaituen ekitaldi honetara. Udalberri Biloaen Komun osatzen dugunok, uste dugu argi eta irmo erakutsi behar dugula posible dela, baita guztiz beharrezkoa ere. EAJ PSEren udal gobernu honek proposatzen duen politika fiskalarekiko beste politika fiskal alternatibo bat gauzatzea. Horregatik, 21 zuzenketa aurkeztu dizkiegu ordenantza fiskalei. Gure udalaren politika gehiengo sozialaren zerbitzura eta planetaren zaintzaren zerbitzura jartzeko helburu bakarrarekin. Horregatik guztiagatik, gure jarrera berretzi nahi dugu orain zehaztuko dizkizuegun zuzenketetan adierazitakoaren bidez, justizia sozial handiagoa lortzeko helburu bakarrarekin. Zergei dagokienez, ondasun higiezinen gaineko zergarekin lotuta daude aurkeztutako 7 zuzenketa. Hasteko, gure hiriko saltoki txiki eta ertainak babesteko, merkataritza erabileran aplikatzekoa den tasa orokorra aldatzeko eskatuko dugu, 0,244 ezarriz. Ondasun higiezinen gaineko zergan progresibitatea ziurtatzeko, higiezinen katastro balioaren atalasea 600.000 eurotik 300.000 eurora gutxitzeko eskatu dugu eta industria erabilerako ondasunei aplikatzen zaien karga 0,6775 gehitzeko ere eskatu dugu. Atal berean, obariaren aplikazio aldia 3 zerga ekitalditik 6 zerga ekitaldira zabaltzeko aukera babes publikoko etxebizitzentzat soil-soilik eskatu dugu. Obari bat txertatzeko ere eskatu dugu, 6 hilabetetik gora langabezian dauden pertsonei, diru sarrerak bermatzeko errentaren hartzailei eta pobrezia arriskuko egoeran daudenei erantzun bat emateko obaria, hain zuzen. Uste dugu, ondasun higiezinen gaineko zerga, ondarea zergapetzen duen zerga bat izateak, ez duela eragozpen izan behar zenbait aldagai kontuan hartzeko. Hala nola, errenta, batez ere ezinbesteko arrazoiengatik, euren obligazioen ordainketari aurre egin ezin dieten pertsonen kasuan. Era berean, zenbait proposamen aurkeztu ditugu utzik dauden etxebizitzak zergapetzeko. Etxebizitza horiek merkatura atera eta prezioen jeitziera bat lortzeko bai alokairuan, baita salmentan ere. Trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergari dagokionez, zergak progresiboki egokitzea proposatzen dugu. Zaldi fiskal gehien dituztenak zergapetuta eta ibilgailu kutsatzaileenak zigortuz eta garbiak obarituz. Obari handiagoa ezarri zerbitzu publikorako diren ibilgailu hibridoak erabiltzeko. Eraikuntza, instalazio eta obrei buruzko zergari dagokionez, zaharberritze edo birgaitze lanetan energia kalifikazioko hobekuntza obaritzea nahi dugu. Oztopo arkitektonikoak desagerraraztea ere obaritzeaz gain. Tasei dagokionez, tasen atal honetan, hirigarraio kolektiboko zerbitzuarekin, hots Bilbobusekin lotutakoa azpimarratu behar da. Gure aldaketaren helburua, txartel sozial obaritua krisialdiaren ondoren sortutako gizarte realitate berrira egokitzea da. Horregatik, txartel horretarako eskubidea izateko soldata topea lanbide arteko gutxieneko soldataren bikoitzaren bateratzeko eskatzen dugu. Eta langabe guztiei, ez bakarrik iraupen luzekoei, indarkeria matxistaren ondorioz kalteberatasun egoeran dauden emakumei eta EHUko ikaslei aplikagarria izan dadila exigituko diogu gobernuari. Bestalde, udal espazio publikoaren erabileraren eta aprobetsamenduaren atalari dagokionez, gobernuak energia enpresek beren instalazioak udal lurzoruan edukitzeagatik gaur egun ordaintzen duten diru kopurua handitu dezala nahi dugu. Gogorarazten dugu, auzitegi gorenak aurten emandako 5 epai daudela neurri horren alde. Azken batean, udal gobernu honek gehiengo sozialaren interesei entzungor egiten diela jakinda ere, udalberri Biloaen Komun osatzen dugunok, zenbait zuzenketa proposatzen ditugu publikoki erakusteko posible dela beste politika fiskal bat egitea eta progresibitatean, aberastasunaren birbanaketan eta ingurumenaren zaintzan oinarritutako proposamen alternatiboak landu daitezkela. Udal gobernu honek, ezin du administrazioen arteko eskumenen aitzaki diskurtsoa erabiltzen jarraitu. Horixe esan genuen 2015-ean. Iaz errepikatu genuen eta jakina, aurten ere bai,
Udal gobernuak askoz ere gehiago egin dezake gehiengo soziala babesteko, eta horretarako gure hiriarentzako autonomia fiskal handiagoa eskatu beharko du lehenik. Ez gara foru aldundiak dituen eskumenez edo udalari falta zaizkion eskumenez hitz egiten ari. Udal gobernu honen borondate politikorik esaz ari gara, besterik gabe.